iraganako eraso berriaren aurrean erantzun egingo dugu. Eusko Jaurlaritzak aurrekontuei lotuta iragarriko murrizketak abenduaren 20eko Madrilgo dekretazoa eta Patxi Lópezen urtarrilaren 10eko Gobernu Kontseiluan hartuko neurriak eta azken urteotan udaletxe eta foru aldundietan proposatu eta egin zutena ikusita, bete-betean gauzatuko dira gure iragarpena. Hauek dira azken proposamena. Soldatak izoztea, pentsio fondoetara ekarpena bertan bera uztea, enplegu berria sortzeko aukerak guztiz mugatzea, ordezkapenak ez dira beteko, lanaldiaren igoera, gobernuek, bai Madrilgoak, bai Gasteizkoak, administrazioetako gastu arrunta murriztu behar dela erabaki dute. Inposizio eta injerentzia hauek onartezinak dira. Udal eta foru aldundiek berdin pentsatzen dutela adierazten digute. Horregatik, gure soldataren 113a murriztu digute enplegu publikoa suntsituz. Ez zaila axola zerbitzu publikoa gutxitzea, naiz eta gizartearentzat eta bereiziki baliabide gutxienekoentzat hain garrantzitsuak izan. Erantzunkizun zuzena daukate. Madrildik inposatu nahi digutena onartu eta jarraipena egin behar aldute, beste politika batzuk aplikatzea exigitzen diegu. Soldata murrizketak alde batera utzi, lan baldintza eta eskubideak berregazi eta enplegu eta zerbitzu publikoak sustatzea eskatzen diegu. Izan ere, funtsezkoa baita gure gizartearen beharrei erantzuteko eta krisiari aurre egiteko. Honetarako, aurrekontuetan murrizketak aplikatu beharrean zerbitzu publikoetarako inbertsioa handitzea ezinbestekoa da. Eta bide horretan nahitaezkoa eta justiziazkoa da foru aldundien zerga politikan erabateko aldaketa ematea. Eusko Jaurlaritzari, foru aldundiei eta udaletxeei dei zuzena egiten diegu negoziazioa esparruaren defentsan egin dezatela, Madrilen hartzen diren erabakien menpe egon beharrean. Madrilen planteatutako murrizketen aurrean, ELAk langileekiko daukagun konpromisoa eta erantzukizunakatik EAeko udaletxe eta foru aldundi guztietara eramango du negoziazioa. Negoziak eta horietan ikusiko dugu instituzioetan dauden ordezkariek euskal langileekin, euskal sektore publikoarekin eta negoziaziorako euskal esparruarekin daukaten konpromisoa. Eta horrekin batera, mahai gainean jarri dituzten murrizketak erretiratzea, erostea ahalmena, saldutako kostuak berreskuratzea, murrizketen aurreko lan baldintzetara itzultzea, baino beharrezkoagoa da zerbitzu publikoak sendotzea eta garatzea, baliabide gehiago hornitzea eta enplegu publikoa sortzea. Urtariko batzuk bakarrik mobilizatzen bagara, borroka egingo dugu eta agian porroten bat jaso dezakegu, baina mobilizatzen ez bagara galduri gaude dagoelako. Zerbitzu publikoak garatu, murrizketarik ez. Horregatik, datorren urtarrilako 26an Donostian arratsaldeko 6erritan egingo den manifestaldira deialdia egiten dugu. Otsaiak 4ean murrizketa politiken aurka eta beste gizarte eredu baten aldean Bilbon egingo den manifestaldia deialdia egiten dugu. Eta otsaiak 9ean 4 orduko lanuzteari eta mobilizazioari dei egiten diogu.